Adams eta Michael Kiwanuka. Bai, ohitura dugu mugitzeko horrela, izugarri gustatzen zaigun taldeak espadatoz gertura edo, badugu ohitura mugitzeko eta Ryan Adams adibidez ikusi genuen Hamburgora joan ginen bere ikustera, eta orain Madrilera joango da uztailean eta ere joango gara. Eta Michael Kiwanuka ikusiko dugu San Prudentziotan Manchesterren. Musika asko entzun, aukeratu eta orduetean jarri. Gozada bat. Etxea zena. Etxea. Gure diskoreko onena. Bob Dylan. Hasiera eta musika eskola. Musikariak aditzeko gure txokoa. Beraiek galdetu.